Bestia, hemengo erritmo bat da, espata dantza bat da. Lehenengo eguzkiaren izpiarekin eta oioaren lehenengo kantarekin gertatuko dantza bat da. Horregaitik deitzen diogu egun sentiko dantza. Egun sentiko espata dantza. Eta horretarako dantza baldin bada, norbaiten laguntza behar izango dugu, beraz, justo handiz, gonbidatzen dugu gurekin etortzera, Indarra Dantza taldera.